Begira zain erreza den kantu bat egitea, akorde batzuk jarrita rimagaza bestea. La, fa, do ta sol lau akorde sinplegaz, dutzo bat sortzeko nahikoa da horregaz. Bombo kapa hartuta rima bat jarraitu, akordeen gainean melodia bat sortu. Azkenik letra idatzi kantua bukatzeko, eta prest gaude jada musikaz gozatzeko. Yeah, yeah, rimak bateratzen naizenetan abilen. Musika egitea zeinen ederra den. Yeah, yeah, rimak bateratzen naizenetan abilen. Yeah, musika egitea zeinen ederra den. Jaio ginenetik erakutsi izan digute, ikasketak izan behar direla gure bertute. Baina aldi berean gustuko dugun horretan, zentratu behar garela eta guztiz hartu metan. Nola eman azalpena hipokresia horri, ondo pentsatu eta gure gana etorri. Gustuko duguna lortzeko ikasketak ditugu, tamarrak ateratzea da gaztetan helburu. Yeah, yeah, rimak bateratzen naizenetan abilen. Musika egitea zeinen ederra den. Yeah, yeah, rimak bateratzen naizenetan abilen. Yeah, musika egitea zeinen ederra den. Telebista da guretzat entretenigarria, zu hau bidaltzea ere komenigarria. Engantzatuta engainatu egiten gaituztela, gezurrez josita dagoen makina bat dela. Beraz zentratu gaitezen eta aprobetxatu, buruan sartu nahi diguten amespretzatu. Gozatzeko geratzen zaigun zati txiki hori, azke bizi nahian bihurtu gaitezen txori. Yeah, yeah. Sound sistema